Nire izena Monika Saralegi da. Eta bideo tutorial honen bitartez, tresnen erabilgarritasuna nola burutu dudan azalduko dizut. Bale, helburua da ebaluatzeko tresna digitalen erabilgarritasuna baloratzea. Ze planteamendu egin dut? Bueno, planteamendua lehenengo mailako ikaslei zuzendua da, eta batuketak eta kenketak lantzeko ariketak burutzea izan da. Gela, bi taldetan banatu dut. Talde bat, Datkuitz plataformarekin lanean aritu den bitartean, beste taldea Kahoot plataformarekin aritu dira. Datkuitz plataforman azterketa batzuk bideratu ditut, bai, bertan batuketak eta kenketak lantzea proposamenarekin, eta haiek ikasleak banaka-banaka, beren batuketak eta kenketak egin ondoren, emaitzak ikusi notak honen bitartez jasota gelditzen dira, bai? Orduan, hemen izenak, azterketaren batuketak eta kenketak izenak ezaltzen da, eta bataz besteko nota guzti hauek estele batean jasota utzen ditut, bai? Bai, ikusiko litzateke asko zorutu, bai? Hemen, Datkuitzen emaitzak hemen ditut. Eta beste plataforma Kahooten emaitzak ordea beste estel honetan jasota utzi ditut. Bale, Kahootena ere gauza bera, bai? Proposamena izan dira batuketak eta kenketak lantzea. Orduan hemen izan zedeke, kenketa, batuketa joan dira erantzuten, eta gero emaitza guztiak ere informea deskargatu ondoren hemen azaltzen dira. Batuketak eta kenketak eta hemen emaitzak. Emaitza orokorrak, bai, zenbat bataz besteko media zein izan da, baina baita banaka ikasle bakoitzak zer erantzun. Batek, besteak, aukera ematen dugu ere ikustea zeintzuk izan diren emaitzak. Vale. Orduan, behin bi tresnak martxan jarri ondoren, nire ondorioa zein izango da, bi helburuak, bi tresnak egokiak direla, bai autoebaluaketarako, bai koebaluaziorako, bai, eta emaitzak jasotzeko ere. Eta gainera, bi plataformak informeak eta deskargatzeko aukera ematen dugu. Kahooten kasuan, zailtasun gehiago izaten dituzte sartzeko momentuan. Adibidez, Datkuitz asko zuzenagoa da, bai, zuzenean sartu daitezkelako, bakoitza sartu leike berea egitera, eta Kahooten ordea badago bat kopuru bat, eta batzutan ezin dira sartu, zailtasun gehiago. Agian Kahootekoa erakargarriagoa da, koloretsuagoa egin daitekelako, bai, erantzun desberdina daudelako, koloretan, eta baina Datkuitzekin ere oso gustora aritu dira. Orduan, bi plataformekin gustora aritu dira. Irakasleari begira, Datkuitz plataforma bezala oso ondo dago. Aukera asko ematen dituelako. Aukera asko, gero ikasle bakoitzari egokitzeko, egiteko banakako jarraipena, asko erakargarriago irakasleari begira. Beraz, bietatik ni Datkuitzekin geldituko nintzateke, baina Kahoot ere oso ondo dago, eta tarteka biak partekatzea ere egokia izango litzateke. Eta hau da guztia, hau da nire ondorioa eta nire hausnarketa. Ondo izan.